Niretzako egonaldi hau aitzaki bat izan da. Izan ere nire kasuan igual behar materialak ez direlako garrantzitsuak, bai ordea denbora eta aitzaki on bat izan da nire egunerokotasunetik apur bat aldentzeko, eteteko eta nire proiektuari denbora eskaini ahal izateko, paraje eder batean eta bide lagun ezin hobeago batekin. Loraldia sormen astean egotea guretzat suposatu du modu intentsibo batean lan egin ahal izatea. Bai, izan da oso baliagarria, estimulo bat izan da, jaukitea aukera zure proiektua lantzeko. Ez geneukalako kriston proiektua ja buruen, geneuzkan pare bat ideia eta pare bat irudi, eta hori izan da nahikoa Loraldiak emoteko espazio hau eta konfiantza hau. Eta gainera, eguraldi onarekin eta hondartza ondoan. Loraldiaren egonaldia babesleku izan da, batez ere nire beldurrak albo batera usteko eta nire egia esateko. Halaber, sortzeko gogoa piztu du nigan eta euskaraz sortzera ausartzera. Niretzat sormen aste hau izan da ekoizteko denbora, egiteko denbora, eta aldi berean jasotzeko eta konpartitzeko espazioa, beste sortzaileengandik eta leku eder honengandik. Niretzako aste hau izan da azkenean nire proiektua garatzeko edo nire proiektuan lan egiteko denbora. Niretzako da tutore gisa gaztiak eta gazkiten ideiak aurrera eramateko nire hazia jartzia behaien proiektuan.